monter sur les remparts en effet. Neri adierazi zidaten, nire estatu frantsesean egoteko eskubiderik ez neukala eta atxilotu behar nuela. Gauzak horrela handik hartu eta komisariara eman nindutuen, normalean emigrazioentzako erabiltzen den gune hori atxilotuen komisaria bihurtu gara, eta han eduki daute eguerdiko 12ak arte, eta 12etan adierazi didate oraingoan bai jakinarazten zidatela ofizialki Frantziatik espulsatuan nintzela, beraz ez naute askatu. Frantziatik espulsatu egin naute.